Istanbuleko leku ezezagunetako batean barneratzeko Aitor Txabarri kazetariak emango dizkigu gako nagusiak. Duela 3 urte, ona heltzean, bizitoki izan zuen auzotik abiatuko gara, Tarlabasi auzo kurdutik. Kurduak ez diren turkiarrentzat, Tarlabasi entzun ere egin nahi ez duten izena da. Aitor, zergatik erabaki zenuen Turkiara etortzea? Egia esan, ni egondu nintzen denboralditxo bat Palestinan, gero pasatu nintzen Greziara, eta handikan bueltatu nintzen Irunea. Urte bat pasata gero Irunen, berriro. Bai. Sartu zizkira gogoak berriro ekialde hurbilei buruz lan egiteko. Eta hitz egin duen hemengo kazetari pila batzukin, eta beraiek esan zidaten baiet. Leku oso nazala, eta hori. Hain hemen nau. Aitor, hau izan da zure lehenengo auzoa Istanbulen? Bai, 2 urte eman ditut hemen. Hemen ezkerraldian dakat, hasi nintzen etxean Istanbulen, lehenengo etxea, bai. Nolakoa da auzo hau, zergatik berezia? Bueno, azkenean da Istanbuleko auzo kurdoa, esan dezakegu. Orduan, minoria xelebre bat da Turkian eta arazo asko dauzka adibidez Erdoganekin dela hemengo lehendakaria. Orduan, auzo bat dago pixka bat utzita esan dezakegu. Ikusi dezakezue dagoela, etxeak daudela oso gaizkita bar. Orduan, hori da pixka berezitasuna, dela auzo kurdoa eta dagoela pixka utzita. Orduan, hori da. Auzo hau da herri bat bezala. Istanbulen barrenean herri bat izango balitz bezala. Da Euskal Herriko herri bat bezala. Badazka bere gauzak, txarrak eta onak. Herri izaera dago denok elkar ezagutzen duten zentzu horretan? Bai. Hemen danak ezagutzen dira. Danak dakiten norbizi da hor, zein bizi da beste lekuan, zein da den honen jabea, zein da bestia, danak ezagutzen dira hemen. Eta hemen Istanbulen bertan ezagutzen zenuen jendeari, esaten zenionean auzo honetan bizi zinela, erreakzioa, barre egiten dozu ja, erreakzioa nolakoa zen? Claro, nik hemen ezagutzen ditudan pertsonaginak dira kazetariak. Gehienak Kataluniakoak edo Espainiakoak. Bai. Eta esan nienean Tarlabasin bizi nintzala, esan zidaten. Nola da posible? Baina nola sartu zea hortan? Ni ikusten dut auzo. Dago pixkat desastre gina, baina esan dugunagatikan, dagoela oso utzita. Bai. Baina nik ikusten dut auzo normal eta jendeak, jende jatorra daola. Baina dagoeneko esatea nola sartu zara hor, esaldi horrek badauka. Bai, horregatik, baina eske hemen adibidez, hitz egiten duzun, hitz egin dezakezu norbaitekin Istanbulen, eta esaten badiozu, turkoa baldin bada, esaten badiozu, Tarlabasin bizitzeala, jazta, lokura. Bai. Egi galdetzen zidaten nien esaten duen Tarlabasi, eta jartzen duzun, kristona aurpegia. Una lokura, bai. Zuk zergatik aukeratu zenuen oso honetan bizitzea? Egia esan, nik ez duen ezagutzen ezer. Eta ikusi nun taksine ondoan zehola, nik kazetaria naiz, orduan behar nun leku bat taksinetik hurbil zehona. Lan egiteko, mugitzeko eta bar. Eta hemen bukatu nun, izan zen kasualitate hutsa. Eta zelan hartu zintuen auzoak? Ongi, egia esan. Euskaldunak kurdoekin oso ongi eramaten geha. Hemen jendia telefonoz deitzen du dendara. Bai. Eta enbede jun hartzea gauzak, dendakoa etortzen da, saski bat botatzen dute goitikan, eta dena uzten dute hor. Etxeko lehioetatik saskiak botatzen dituzten. Saskia bota, uzten dute hor da, dendakoa uzten dugu dana, dirua hor barrenean dago, hartzen du dirua, eta gora. Eta hor ikusi nuen izan zen, hostia. Harritu nintzen pila bat. Eta aipatzen dituzula kazetariak, nolakoa da freelance zareten kazetarion arteko harremana? Hemen egia zen Turkian, Istanbulen, harremana da ikaragarria, oso ona. Norbait zeozertaz enteratzen baldin bada, beti WhatsApp taldean jartzen du, juten gara kobertuetara, denen artean juten gara danak batera, eta oso ongi. Temperatura daukazu baita ere herrialdearena eta herrialdearen politikarena. Bai. Hemen, politika. Zehaztu dezakegu zertaz. Bagitu, adibidez,
jakin badakigu manifestazioak ez daudela kaleetan, ez? Edo ez direla zentroan gertatzen, zergatik, ze pasatzen da hemen? Hemen, Istanbulen, bueno, Turkia osoan, azkenean, manifestazioak ez dira ilegala, baina ilegalak dira izan dezakegu zen. Azkenean, Erdogan edo AKP-ren kontra dauden manifestazioak ezin dira egin. Zen polizia tortzen da, se monta la de Dios. Adibidez, emakumearen egunean, beti urtero daude kriston istiluak. Ni egon du nahiz urtero, eta kriston istiluak daude. Baina, adibidez, egiten baldin baduzu, Erdoganen aldeko manifestazio bat, ez dakazu inolako arazoikan hemen egiteko. Aldekoa bai, kontrakoa ez? Aldekoa bai, kontrakoa inoiz. Eta emazten duzu emakumeen egunean, arazoak ere badaudela izan ere, feminizio tasa oso altua da? Bai, hemen feminizio tasa da ikaragarri altua. Dakate kriston problema handia hemen. Turkia, ezin dugu esan Turkia oso matxista dela, baina generalizando, bai? Esan dezakegu Turkia herrialde matxista bat dela gaur egun. Bestelako politika hitz egiten baldin badugu, hau da, egunerokotasunari lotutako politika hortaz, edo gure oinarrizko beharretara lotutako horietaz, askatasunarekin bizi daiteke? Askatasunakin, depende, kazetaria baldin bazea, eta turkoa, ez. Eta Erdoganen kontrakoa, ez. Politikoa baldin bazea, eta GDP-koa, alderdi kurdoa, ez da. Gu Istanbuletik bueltatu eta 15 egunera alderdi kurdua legez kanpo utzi zuen Erdoganen gobernuak. Kanpoko kazetariek duten tratua edo haiei ematen zaien tratua eta herrialdekoak zelan tratatzen diren, alde handia dute. Alde handiena da, niri bota aldiatela Turkiatik, baina turkoari kartzelan sartzen diote. Eta zuri zelan botatzen zaituzte? Hau da, sistemak zelan ez diate kanporatzen zaitu? Ez diate esaten, deportao ez. Gauza da, ni urtero egin behar dudala prentsa txartela. Bai. Hori emateko ikusten duten ni urte hortan egin dudan lan guztiak. Orduan, zuri ez badizute ematen prentsa txartela, ezin duzu ikameta egin. Bueno, ikameta da DNI-a, Turkiako DNI-a. Azkenean egin dezakezu turistana, baina nik lan egiteko behar dut prentsa txartela. Ikamet nan bat da, eta nan hori egin alizateko behar duzu aurkeztu lanean zaudela hemen, edo zerbait egin behar duzu larrialdean. Nik kasuan bai, kazetariana. Egin dezakezu bai turistana, baina turistakin ezin duzu lan egin. Eta nik kazetaria naiz, orduan egin bat dut lana. Eta hemen juten bazea, edonora, eskatzen dute prentsa txartela. Edo zer egiteko. Beraz, zu kanporatzeko daukaten erraminta da, prentsa txartel hori ez berritzea. Ez ematea. Izan zara noizbait egoera horren atarian? Ez, oraindikan ez. Horrek zer esan nahi du, ondo portatzen zarela? Ez. Ke ba, ni azkenean lan egiten dut kamera bezala, orduan hor zailagoa da nahi zeo zer esatia. Eta idazten dudanean, idazten dut berrian, eta idazten dut euskeraz. Orduan, beraientzako zailagoa da hori, bueno, ez dute ulertzen. Orduan ez dakata hainbeste arazik. Ellerim bağlı arkadaşım değil. Kaç kere düştüm de kalktım bak geri. Yıkamaz öldürmeden kimse beni. Kama o yalanlara gül güzelim. Hemen badaude edari tipiko batzuk, Turkian badira edari tipikoak. Istanbulen ikusi ditugu pila bat, bai tea eta bai kafea. Kafe turkiarra, potoloa den hori, eta te hau, txai. Txai, hori da. Hemen, bueno, berez, txai da te. Osea, da, turkiaraz da te. Ez da mota bat, osea, hau da txai. Ados. Bakarrik txai. Orduan guk eskatzen dugunean... Te txai. Te txai, eskatzen ari gara tete. Ba, tete. Orduan gaizki, bai. Da txai. Baina zuk ez duzu hau hartzen egunero edo bai? Ez. Egunero ez, batzutan. Lanetik ateatzen geanean, eta taberna batera joten geanean, ba, gara gardoak. Adibidez, hemengoa ez da oso ona, baina Efes. Efes, izena dauka. Efes marka. Eta kale honetan etortzen geha asko. Kale honetan daude taberna pila bat.
Eta, bueno, pues hori, hona etortzen geha zeo zer hartzea. Errexea da alkola topatzea Istanbulen? Istanbulen bai. Gero badaude Turkiako beste hiri batzutan zailagoa dela. Baina hemen Istanbulen ez dakazu arazoitan. Juten bazea Kaetanera, nire zineiz Kaetanen, da pixka bat, pixka bat ez, da oso konservadorea. Eta bertan, adibidez nire hauzan hortan Kaetanen ez dago tabernakan. Osea, ez zindezu... Ez dago alkoholikan? Alkola bai, baina tabernarik ez. Orduan alkola non dago dendetan? Tekeletan. Tekelak dira alkola saltzen dituzten dendak. Ados, eta zein da hemen topatu daiteken alkola? Eta prezioa? Prezioa oso altua da, tasengatikan. Oso altua. Bai. Dana. Baina hemen alkohol tipikoa Turkian da rake. Rake da aniz antzeko zeo zer. Goxua da. Bai, hartzen da urakin, osea, zehazkazu bi baso, hemen rake botatzen duzu gelekin, eta hemen ura. Eta ja jartzen duzu zure gustora. Anisa bezala da? Bai, anisa antzekoa. Beste gauza digarri bat da janariarekin gertatzen zaiguna, ez? Oso ohituta gatozela, bertan ikusten dugunagatik doner kebab, eta hemen kebab izan daiteke edo zer. Ez que Euskal Herrian edo ia mundu osoan dagoen kebapa, ez da kebapa. Zen, hemen kebab da beste gauza bat. Gero dago doner. Doner da Euskal Herrian saltzen den kebapanen antzeko zeo zer, baina hemen kalitate handiagoarekin. Baina antzekoa, bai. Osea, gauza bera, baina hemen kalitate handiagoarekin. Baina kebab da alako pintxo moruno baten antzekoa berez. Osea, ez daka saltxaikan ez ezer, osea, daka aragia eta entxalada. Barrenian, duruma, eta egiten da brasan. Pintxo moruno bat dezala. Nolakoak dira Turkiako zaporeak? Turkiako zaporeak? Fuerteak. Espezia pila bat. Edozein janarietan erabiltzen dute espezia. Danerako. Orduan, hori. Jogurrarekin ere? Jogurra. Jogurra. Dana daka jogurra. Ze pasatzen zaio emango jogurrari? Ez dakit, baina erabiltzen dute danentzako, nik ikusi nun, behin. Lokanta batean, lokanta da bufet antzeko bat, hemen da ona. Eta sartu nintzen, ikusi nituen makarroi batzuk, esaten duen carbonara. Hartu nun, eta, ke ba, masakrio, bai, jogurra, jogurra. Eta ogia? Nik gustatzen zait pila bat ramadameko ogia. Egiten dute ogi bat ramadamentzako, dala olako borobil handi bat, eta niretzako dago hipergoxua. Nola da, betea edo... Bai, da, betia, baina oso finitoa, holan, mea, eta dago oso ona. Eta razioak nolakoak izaten dira? Janariana? Bai. Handia. Ohituta daude asko jatera? Volumen... Gaina hemen, normalki, familiak ez dute bazkaltzen, egiten dute gozaldu, gozari oso potente bat, baina ikaragarria, gero bazkaltzen, ez dute ia ezer bazkaltzen, edo pixkatxo bat, eta afaltzen eta ez dute afaltzen asko, baina gozaltzeko... Oain da telesail turkoen momentua da. Zergatik? Baina nik ez dut ulertzen egia esan. Nik ulertzen duena da Erdogan hori... Ospotzen ari dela. Hori da, kalera atera nahi dula eta irudi hori eman nahi du Turkiai buruz. Egin duzu horren inguruko lana, ez? Egin genuen, oain dela urte bat gutxi gola bera, dokumental bat Turkiako telesail buruz. Eta? Ba hori. Zer lortu zenuten, zer egin zenuten, zintzen enfokea? Enfokea zan hori, nola Erdogan telesail hauekin Turkiaren irudi bat erakutsi nahi duen kanpuan. Agian merkeak dira, pakete bezala saltzen direlako? Noski, klaro. Hori bai, osea, negozioen aldetikan, nik esaten dut, ikusten duten entzako, baina negozioen aldetikan bai. Hipermerkiak, grabatzen dituzte, egunean grabatzen dute kapitulo bat, osea, azkarrak, negozio bezala dira ikaragarriak. Egia da, badaudela turrak ere ez? Istanbulen saldu egiten direla nolabaiteko turrak? Hau da Donorren etxia, hau da Bestiaren etxia, eta daude turrak horrelakoak. Gehien bat Latinoamerikako pertsonentzako. Turrak eta turreak. Bastante, bai.
Ferriak bi alde ditu, bata Europan dago eta bestea Asian. Oraintxe bertan ferrian gaude, Asiako aldera joaten. Bertan hainbat plan egin daitezkelako eta ferria egunean 15 minuturo har daitekelako, ez? Bai, harrapatu dezakezu nahi duzunean ia eta joan altzea Asia, Europara. Egin aldezu nahi duzuna. Bi aldeak ezberdinak dira edo igartzen da Istanbul barruan zaudela, batean zin bestean. Bietan ikusi dezakezu Istanbul barronean zaudela, baina ezberdinak dira noski. Beraz badakizue, batetik bestera joateko, ferrian, arazo gabe, 15 minuturo, topatuko duzue bat. Hori bai, bidaia txartela atera behar da eta garraio txartel hori ateratzeko, gomendatzen dizuegu denboraz eta tarte batekin egin dezazuela.